Biok egon ginen elektrotxaranga batean, Ostika elektrotxarangan, eta ni ezagutzen neban, biak Sestaoko ingurukoak gara, eta Ostikadan ezagutu ginen hobeto, eta hortik aurrera musika gustuko dugu beti gustuko izan dugu, eta basi ginen geure artean gauza bidaltzen, sortzen. Adibidez, ni melodia bat konposatzen nuenean, berari konpartitzen nuen, eta pizkanaka joan ginen nolabait binkulo hori sortzen, eta heldu zen momentu bat non nik elektrotxaranga uzteko erabaki hartu nuela, eta ni taldea edo nire sorkuntza faceta hori era seriago batean hartu nahi nuen. Gauetan diztiratzuenak geneukan zeo zer biok elkar konpartitzen gendula, ez? Izaera mundu bat elkartuta eta horri izen bat jarri genion, ez? Orain, orain, guretzat, orain animaliak nolabait errepresentatzen du gure egunerokotasunaren bibentzia asko, ez? Orain animaliaren izaerarekin bat egiten dugu, eta baita ere, oraina bizi den basoaren soinu askorekin identifikatuta sentitzen gara, nolabait basoaren ingurunea baita ere geure sentitzen dugu, eta hortik ateratzen da. Hortik ateratzen. Bai. Azkenean, oraina animali oso librea da, noblea, beti dau basoaren zaintzaile modua, ez? Eta, lasaitasun hori transmititzea pixkat. Oskiak gora doa, bizi gaude, hemen dantzan gaude. Oso estilo desberdinak ez zuten ditugu, eta euskal kultura eta euskal musika taldeen estiloa oso desberdina da. Nik uste oso aberasgarria izango zen, babesleku ez estilo, ez? Baizik eta babesleku bat sortzea musikaren bitartez, eta leku etxean zegozen modu baten edo oroitzapenetara bidaltzen zaituen musika bat sortzea, nik uste. Bai, nire partetik nik uste dut gu biok konposatzeko daukagunera nahiko antzekoa dela, biok gitarra base batekin hasten gara, edo piano melodia batekin, baina nahiko akustikoa, gero ahotsa sartzea, nahiko melodia itsaskorrak sortzea, eta hori base izan da, gero kanta janztea, adibidez, euskal kulturaren soinu karakteristikoekin, edo gure ingurumenean, egunerokotasunean daukagun soinuak erabiltzea musika egiteko. Ospa, oroimenezko bizipena. Arratsalde batean elkartu ginen, oroimenezko bizipena kantaren melodia atera genuen, produzitu genuen, eta hortik aurrera nolabait pizkanaka aurrera pausoak ematen, aurrengo pausoa izan zen ETB bateko Gora Bihotzak saioan agertzea, eta hortik aurrera taldea sortu zen. Dukan gogoak abestia ateatzeko, pixkate izena aurrera pauso bat hasteko, ez? Bidea hasteko. Baina harrera polita, batez ere gure ingurukoen artean. Banegoen, rebisatzen Spotifyko estadistikak, eta batean Brasilen rollo 700 entzule genituela. Hemen baino gehiago. Hemen baino askoz gehiago, hemen adibidez genituen 100, eta Brasilen 700. Hau, etxeko izuzenduta dago, baina, de repente... Eta justo karnabale... Bai, justo karnabale Brasil. Bai. Laboaren hitzetan bizi bai. Abestiak egunero sortzen ditugu, gure buruetatik pasatzen da egunero melodiaren bat, sartu nahi dugun melodiaren bat, sartu nahi dugun soinuren bat,
baina, bueno, pizkanaka. Nik uste dut, orain bagaudela lehenengo etapa batean, esperimentatzeko etapa batean, mugarik ez jartzeko etapa batean, eta nolabait soinu ezberdinekin esperimentatzeko, gure soinu bankua edo nolabait esateko montatzeko momentuan gaudela, eta gure izaera erakitzeko momentuan gaudela. Hortik aurrera, kantak ateratzen joaten dira, badauzkagu beste 2 edo 3 hor labean pizkanaka, baina, hau da hilabetetako lana, eta gero borobiltzea beste bat lan da. Laburrean ez daukagu momentuz kontzerturik lotuta, baina, bai badagoela hor, nik uste dut kontzertuak ematearen etapa, talde baten etapa bat dela, eta heldu behar bada, helduko da. Ikusi gogu zein formatutan, formatu handiago batean, formatu txikiago batean, baina, ikusi gogu. Buruan deko gauza bat da, nik uste musika talde guztiak eta hasi berri direnak askoz gehiago. Azkenean, ametsatia, oraindik bidea lantzen gabiz, baina, poliki. Bai. Ilusioz. Amaitu ala, amaitu. Lantzen dugu Instagrama, lantzen dugu TikToka, lantzen dugu nolabait partekatu nahi dugun edukia, asko lantzen dugu, eta momentuz Instagrametik, YouTubetik baita ere daukagu, TikToken, eta batez ere baita ere Spotify, Apple Music, plataforma guztietan badaukagu gure musika eskegita. Eguzkia gora doa, bizi gaude hemen dantzan gaude gora eta bera. Eskuak airean, munduaren oihartzuna, lagunez inguratuta, oroimenezko bizipena. Ospa, ospa, gau argiz betea, ospa, ospa, oroimenezko bizipena. Izarren antzera, gauetan diztiratzuena, laboaren hitzetan bizi bai, buruturiko hautzen zai. Hauzte guztiak alde batera utzita, txaloak entzun, denok elkarri besarkatuz, erlojuen orratzek gelditu ezinean, erritmoa utxitu abe, txupito erronda bakoitzean. Ospa, ospa, gau argiz betea, ospa, ospa, oroimenezko bizipena. Bidean bizitako momentu onta txarretan, beti izan zaitut nire alboan. Ez da mutu egindakoaz, bizitzazu bakarra delakoan. Denbora aurrera doa eta zu hau izoztu da, lorez betetako bide hau amaitu ala, amaitu ala, amaitu ala. Ospa, ospa, gau argiz betea, ospa, ospa, oroimenezko bizipena.